Tokiko elikagaien kontsumoa bultzatu eta baserrietan egiten den lana sustatzeko. Tolosan eta Tolosaldean sortu den mugimendu garrantzitsuari buruzko erreportajea ikusiko dugu hasteko. Casa Primiziak Japonian lortu dituen sarien berri emango dizuegu, Arabako Errioxako ardoen kalitatearen adierazle. Arraina salerosteko Ondarroan inauguratu duten lonjaren berri ere emango dizuegu. Bizkaian amaituko dugu itsasmendi txakolindegian. Txakolin bikainak ez ezik, sormarkak instalazioak eta mahastiak ezagutzeko esperientzia paregabeak ere eskaintzen ditu. Larunbat goizean Tolosako zerkausian egiten den azokaren ohiko irudia honako hau duzue. Eskualdeko baserritarrek ona ekartzen dituzte ekoizpenak eta bide batez tokiko produktuekin konprometitu diren bezeroekiko harremanak estutu egiten dituzte. Azoka tradizio horren ondorioz, baserritarren, Tolosaldeko herritarren eta Tolosako udalaren artean landamundua defendatu eta sustatzeko konpromiso sendoa sortu zen. Pixkanaka azoka bereziak antolatu eta herria eta inguruak identifikatzen dituzten elikagaiak sustatu ziren. Esaterako, Tolosako babarrunak, behi eta iditsuletak eta gozogintzak euren azoka berezia dute. Orain, hurrengo fasean, eliker jarri dute martxan. Azokak eta merkatuak are indar handiagoz bultzatu, eta ekoizleen, merkataritzaren, jatetxeen eta ostalaritzaren arteko sinergiak sortzen laguntzeko. Eliker Eusko Jaurlaritza eta Tolosako udalaren arteko iniziatiba berri bat da, non gure erronka nagusia elikadura kateko aktibo desberdinen kolaborazioa sustatzea da, ez? Kolaborazio honen baitan proiektu ekintzaileak sortzen ditugu, ulertzen degulako proiektu hauen bitartez, etorkizuneko erronkei erantzun emateko aukera izango degula, eta nolabait ere iniziatiba honek nahi du elikadura katearen barne dauden baserritar ekoizle elikagai industria edo ostalaritzako kidei ez, beraien garapen jasangarrian bide lagun izan. Mugimendu interesgarri horren erdigunea Tolosako zerkausia da. Zerkausian gaude, zerkausiak Tolosan eta eskualdean ez, azoka adierazten du, azokaren leku historiko eta naturala izan dalako. Nolabait ere azokak gaur egun bitarte jarduera ekonomiko bat izatetik haratago baserri munduaren, hau da lehen sektorearen eta herriaren ez, arteko uztartze hori irudikatzen du. Honek elikadura aldetikan jasangarritasuna adieraztetik haratago ere nolabait ere bien arteko jakintzaren trukea bermatzen du ez, eta guretzako tokia benetan garrantzizkoa da ez. Eta seguruenik zerkausia eta azokaren izaera horrek bermatu digu, beste proiektu askotan hazten jutea, proiektu berriak sortzen jutea eta Tolosa eta azokak daukaten lotura hortatik ez, elikaduraren etorkizuneko erronka horiek ere lantzeko plaza bihurtzea. Tolosan egiten hasi diren azken azoka berezietako bat esneki izan da. Lehen edizioa iaz egin zen eta herriko egutegian finkatzeko asmo garbia du. Euskadiko esne sektoreari eskainitako azoka bakarra da. Goine Ardilatx Hazienda eta Gaztandegia asteasun dago. Gaur, Orebiguneko gazta egiten ari dira, Otzara deritzo eta Eusko labela du. Gazta hau Karrantzan eta Urduñan berreskuratu dute. Orain, moldekatzeko fasean daude. Esneki azokan gazta horrekin irabazi zuten Euskadiko gaztarik onenaren saria. Otzara gazta da Eusko Jaurlaritzak atera zuen gazta berri proiektuan barrun dagoen 6 gaztetako bat. Gazta hau leno Karrantza Baiaran eta Orduñako ingurun egiten mentzan, eta oraindik gane 2 edo 3 hartzai bazauden egiten zutenak. Eta goazi ginen, orain dela urte bete hola. Eta lehengo esneki txapelketan, udazkenen egin Tolosako esneki txapelketan bere mailan aurrena gelditu zen, eta gero Euskal Herriko txapelduna gelditu zen. Otzara gazta egiteko bi era, bi modu bat pasteurizatu izan liteke eta esne gordina izan liteke.
Baina guk aukeratu dugu pasteurizatua, ze pasta bigun bat itea gutxinez 2 hilabete eukitzezkoetan ez du zentzu handirikan. Orduan pasteurizatu ditzen dugu, pasteurizatu eta 33 gradutan kubo hontan gatzaria botatzen jo, mamitzen dugu, eta 35 minutu, 40 minutu tarte hortan moztu, gero pixkat epeldu behar du, rekalentatu behar du, baina ez da iazabal bezalak momentu guztin movimentu neukia, bezik eta reposo momen behar jo, eta mugitu behar du pixkat, desuratzen juteko, eta ikusten dezuena moldeatu, egun bat hor oreoan uzten dugu, eta gero 80 graduko ezetasunean eta 13-14 gradutan eukitzen dugu, 3 bat aste. Eta orduan ja, salmenta. Goinen, beste gazta mota batzuk ere egiten dituzte. Besteak beste, Idiazabal, noski. Eta laster, ahuntz gaztak egiten hasiko dira. Taldea txikitu indegu, 200 bat ardi dazkau eta 50 ahuntz. Eta gero Idiazabal egiteko latxesnea kooperatiba erosten dugu esnea. Otzara eta produktu fresko desberdinak danak etxeko esneak egiten ditugu, eta gero Idiazabala egiteko etzaigu biharra gaina esne osatzen, eta latxesnea kooperatiba eroste dugu. Momentu honetan Idiazabala egiten nahi geha, Idiazabala da gure fuertea, otzara gazte egite dugu, gero pasta egosi bat korez izeneko egite dugu, eta trufaduna. Leheno garai batean gazta freskoak eta mamiek egiten haitu gina, baina guain ja utzitak hau, ez dugu merkatun sartzea lortu, baina jendeak eskatu ezko egiten dugu komedere batzuk, eta adin behin bankete bat odule, eta eskatzeu eta ointzako egite dugu. Eskualdean nekazaritza sektorea bultzatzeko, Tolosako azokak funtsezkoak dira Josebaren iritziz. Nik uste Tolosako udaletxea eta inguruko herrialdeak egiten edian apostua azoka berezingatik eta oso importantea dela. Produktu lokala defenditu beharra dago eta multinazional kontra ezin duguin, prezioz ezin dugu ezarregin, eta nik uste gizartea ere eskaratin beharko zaiola, bertako produktua konsumitu dezan, nahiz eta galestixago izan, bestela geratuko gara, guen 3 urte gatu ginen bezala, maskarilla gabe gatu ginen orduan, txinoan eskutan utzi gendulako, baina ez dakik janaria zenik orduan, o Sudamerikan, o Ukraniak, o zenekin behar dugu, baina hemen honeko las egitzen badugu, hemen 4 urte barru janari gabe gera. Elikerrek ekoizleen, jatetxe jabeen eta dendarien arteko sinergiak ere sortzen ditu. Casa Julián Tolosako jatetxe klasikoa da. Txuleta txingarretan errea, ia eskualdearen ikur bihurtu dute. Idi edo behi txuleta ederra prestatzeko gakoetako batzuk kontatu dizkigu Xabierrek. Txuleta baten kalidadea zein den, izan behar dauka adin bat izan behar du, gure ustetan 5 urtetik aurrera, izan behar du elikadura aproposa eta bizi on bat izan behar. Euki behar izan du bukaeran nabaritu alizateko, ezta? Gero, barruko infiltratu honek, bai, ondo dago, baina orain da denak nahi dugu denak infiltratuak izatea, eta badaude batzuk oso onak, eta beste batzuk igual ez hain onak. Bakarrikan grasa zaporea dutenak. Eta hemen bertako haragia normalian ez da izaten hain beteatua. Bertan daukagun haragia normalian izaten da gorrigoa, baina kozke egin behar zaiona, baina zapore oso ona edukitzen duena. Eta, bueno, azkenean zertako aukeratu denak aukia litzazkezunean, ez? Lehen gaia funtsezkoa da, eta Casa Julián jatetxean tokiko haragiarekin, adibidez Lazkao mendiko iztu eta etxaldearekin duten harremana, indartu egin dute. Txuleta pieza ona ez bada hori ez dago zer eginik. Eta gero azkenean nola erretzen dugun, ez? Da garrantzitsua parrilla hon batean bero potente bat eman eta ondo aguantatu dezala barrenean beroak jaten dugun bitartean. Guri etzaigu gustatzen asko xerratzea txuleta, zeren behin xerratzen dezunean, 5 minutun ja oztu zaizu, gero garrantzitsua iruditzen zaigu ere gatza puntua ematea hasieratikan, zeren animaliak hartzen du, irikitzen zaizkio odol
bideak bizia zuen temperatura berean, orduan 30-40 gradu hortan daudenean, orduan hasten da gatza hartzen, ez bakarrikan goi partea, baizik eta pieza osoan. Eta hori da garrantzitsua, gero amaieran ez gatza bota eta horri kozkaitea azkenen ez dizu uzten ondo baloratzen ze zapore dauzkan pieza horreko. Xabik iztuetara lagundu digu. Behi eta esneki etxalde horretan Flebik arrazaren aldeko apustua egin dute. Iztueta 1925 sortu zen. Haren ekoizpen eredua abereen ongizatean oinarriturik dago. Behiak bazkatzen diren belar zelaietatik alde batetik txindoki eta bestetik aitzkorri ikus daitezke. Xabierrek bere jatetxerako iztuetako behi eta idiokela erabiltzen du. Iztuetan esne behia ditugu, gaur egun 30 behi ditugu jaizten, Flebik arrazakoak gehientxoenak, eta pixkanaka helburua da, garaibateko aurreko belaunaldieko frisoia arrazatik Flebik arrazara pasatzea, bertako animalia mantenduz. Flebik arrazaren apustua edo iztuetaren apustua nolabait esatearren lurrari loturiko lana indartzea da. Hau da, helburu nagusietako bat estensiboan lana egitea da. Bai, larrean pasa dezala urteko aldean egunik gehienak. Hau da, gu oso konstienteak lehenengo sektorea gaudela, lehenengo sektoretik beste sektore batzuek komunikatzeko hortan, jende ezberdinarekin egiten dugu lanean. Guk gehien bat Goierrin eta egiten dugu lan, baita Tolosaldean ere, eta Tolosaldean bai dauzkagu bezero lagun ezberdinak, non elkarlan ezberdinak aurrera emateko bidea aurkitu dugun. Ibarran Barriola arategia bisitatu dugu. Kasa Julianek erabiltzen ez dituen aberezatiak aprobetxatzen ditu. Gaur esaterako, idi txistorra egiten ari da. Txistorrak inguruko beste produktu tipiko bat, Ibarrako piperminak erabiliz ere egiten ditu. Ibarran gaude, eta hemetxen gaude, hirugarrengo generazioa, arakinak, txarkuteroak. Beti saiatu izan du gea bertako produktua erabiltzea, bertako ganaduak, bertako Ibarran gaude, Ibarrako piparra ere indar handi eman dieu, eta zer hobeto Ibarrako guraso narategian sortu genduen pixkat formato hau ez, bezeroen gana hurbiltasuna saldu nahi izan dugu, eta tradizioa. Barriolaren, iztuetaren eta Kasa Julianen arteko lankidetzak sinergiak sortzen ditu denen onerako. Tolosaldean, Tolosan gaude, eta da herrialde bat noski inguruko baserritarrak eta baratzak eta oso aberatsak izan geha hortan, eta nola ez, inguruko herriko agenteak, herriko dendak, hosteleritzak, nik uste elkarri lagundu diula urte askotan, horrelako Tolosako merkatua pixkat simbolikoki ez, eta nola ez, elkar lagunduta, eta egie da, ingurutasuna lehenoiz bazan, orain ere badago, eta oain igual indar gehiago hartu du, baina nik uste beti euki dugula Tolosaldean ingurutasuna, eta bertako produktua, eta bertako haragiak, eta bertako baratzak, eta hortan aberastu geha uste denok. Gozogintza ere Tolosako eta inguruetako aberastasun gastronomikoaren parte garrantzitsua da. Rafa Gorrotxategi klasiko horietakoa da. Lantegian, Joanesek, Rafaren semeetako bat, kakaoa bota du azala kendu eta zapitzeko. Jarraian, ondo eo eta 24 ordu geroago, txokolatea egina dago. Rafa Gorrotxategik historiaz betetako lantegia aurkeztu digu. Bueno, Rafa Gorrotxategi, sobre todo, es una... Rafa Gorrotxategi familia lantegia da, artisau lantegia. Produktua zaindu, tradizioak gorde, eta gure produktuen jatorria ezagutzera ematen saiatzen gara.
Tolosan gozogintza oso garrantzitsua da. 3 produktu tipiko dituen herri bakanetakoa da, teilak, zigarroak eta gorrotxak. Tolosa Gipuzkoako hiriburua zenean 10 txokolategi zeuden. Beraz, oinordetzan jasotako tradizioa da. Gaur egun, gozotegiak herri askotatik desagertu badira ere, Tolosan gozogintzako 5 lantegi ditugu. Tolosako jendeak gozogintza estimatzen du, eta jaki gozoak eskatzen ditu. Rafa Gorrotxategik gozogintza museoa ere sortu du, tradizio zaharrez eta kulturaz gozadezagon. Gure tradizioak eta gure jatorria kontatzea garrantzitsua da. Kandelagintzaren historia adibidez galtzen ari gara. Gipuzkoan txokolategilerik garrantzitsuenak izan gara, eta garai batean munduko txokolate kontsumitzailerik handienetakoak izan ginen. Hori guztia, museo honetan jasota dago, kultura gorde eta transmititzeko. Eliker, jatetxeen, saltokien, erakundeen eta ekoizleen arteko batasuna sendotzeko tresna da, Tolosaldeko baserriak indartu eta defendatzeko sortua. Ekimenaren zutabeetako bat biztanleak dira zalantzari gabe, erosketa saskia bertoko produktuekin bete, kalitatezko elikagai osasungarrien alde egin eta eskualdeko landa eremuei lagundu egiten dieteta. Munduko azoka nagusietan, Arabako ardoek sariak biltzen jarraitzen dute. Guardiako Casa Primizia upategia horren adibide dugu. Japan Wine Challenge lehiaketan urrezko 3 domina irabazi zituen eta. Upategia lehiaketa ospetsuan Karrabalseka izeneko ardo erreserbarekin aurkeztu zen eta 3 sari irabazi zituen. Ardo berririk onena, ardo ekologikorik onena eta Espainiako ardorik onena. Urrengo ataletan, Casa Primiziaren arrakastei buruz hitz egingo dizuegu. Bestalde, Ondarroak joan den larun batean arrantza lonja berria inauguratu zuen. Aurrerantzean, Ondarroako kaia Euskadiko porturik garrantzitsuena eta Kantaurialdeko ezinbesteko erreferentzia izango da. Inigo Urkullu lehendakaria buruz zutela, arrantzaleen alegina azpimarratu zuten, baita belaunaldien arteko erreleboa bermatzeko beharra ere. Arantxa Tapia sailburuak lonja berriaren balioa nabarmendu zuen. Ze Ondarruko sektoreak bai altura bai bajurakoak eta baita ere merkaturatzea egiten dutenak merezi zuten beste era batean lan egitea, kalitate, segurtasunez eta 21. mendeko azpiegitura bat izatea. Urteak pasa dira, baina gaur ja errealitate bat da eta horretara gatoz, hori erakustera. Arraina salerosteko lonja berria dela eta Ondarroako portuak norabide berria hartu du. Itxasmendi upategiko instalazioak berriak eta ikusgarriak dira, egiten dituen txakolin ederren pare. Ingurune zoragarri honetan, Urdaibairen erdi-erdian, urte luzeetan gogor lan eginez lortu nahi izan zuten emaitza, ezin hobeto islatzen du upategi berriak. Upategiaren barruan, espazio bakoitzak xehetasunez zainduta dago. Deposituen aldean, Itxasmendik merkatuan jartzen dituen txakolinak biltegiratu eta evoluzionatu egiten dira. Lorraren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren azken sariketan, Bizkaiko nekazaritza ustiategirik onenaren saria irabazi zuen. Epaimaiak 3 puntu baloratu zituen, ekoizpena, prestaketa eta turismoaren aldeko apustua. Garikoitz Itxasmendiko zuzendari teknikoa deposituen gunean gora eta bera dabil. Txakolinetan lurralde osoko mahatsak erabili dituzte eta horrek produktua aberastu egiten du, noski. Bizkaia oso ezberdina da, bai lurra aldetik eta bai klima aldetik, eta hori eman digu ikuspuntu bat oso berezia,
nahiko berritzaile eta nahiko gauza ezberdinak egiteko. Geu beti pentsatu dugu ikerketa, bai innovazioa eta bai jende gaztearen formazioa oso beharrezkoa dela sektorearen iraunkortasuna egiteko. Txakolina historiari eta tradizioari lotuta dago, baina baita berrikuntzari eta esperimentazioari ere. Izan gara upategi bat nahiko berritzailea eta beti nekazaritzan tradizioa batzutan oztopo bat izan da, pizka bat pausu bat aurrera emateko, ez? Eta nik uste dut nekazaritzan be oso beharrezkoa dela innovazioa eta formazioa eta pizka bat profesio hau dignifikatzeko. Mikroardogintzako handel txikiak prestaketa gunean daude. Barietate, lursail eta eremuekin esperimentuak egin eta emaitzen arabera kantitate handiagoak edo txikiagoak ekoizten dituzte. Hementxe upategi berrian eraiki dugu pizka bat merkatuan gertatzen ari diren gauza bereziak, ez? Alde batetik maserazio karborikoak edo bertoko lebadurarekin legamiarekin egindako ardoak, pizka bat eduki behar dugu ikuspuntu moderno bat, ez? Garai baten txakolina ardo gaztie bakarri zen, eta momentu hartan hasi ginen egiten pizka bat jateko eta iraunkor izan zitekeen txakolin bat, ez? Nik uste dut bide berri bat ireki zuela eta hortik aurrera asko hobetu dela txakolinaren kalitatea. Hementxe daukagu txakolin bat ardo atlanteakar daukan izaera, ezta? Nik uste dute ikus dezakegula txakolina ez dela bakarrik ardo gazte bat, baizik eta bere nortasunarekin egin dezakegula elaborazio ezberdinak, eta uste dut bilatu behar dagoela munduan dauen ardo guztien artean izaera edo nortasun edo pertsonalitate berezi bat eukitia. Itsasmendin, mikroardogintza ez da esperimentazio gune bakarra. Baku saretoa benetako industria eta garapen gunea da. Txakolinak hobetu nahian, egurrezko barrikak eta buztinezko tinak erabiltzen dituzte ardoak ontzeko. Xehetasunez zainduta egoteak giro lasai eta barea ematen dio aretoari. Geurentzako be hau leku berezie da. Hemen gura dugu txakoliniari beste buelta bat ematie. Orain arte landu egin dugu lurraren ezberdintasunak, mahastiaren ezberdintasunak, eta hemen gura dugu probatzie txakoliniaren iraunkortasuna leku ezberdinetan. Alde batetik egurrean, edo bai arzilla zurian, gorrian, hormigoian bebai. Nik uste dut areto honetan lortuko dugula txakolinari azken eskalafoi baten jartzia. Prestaketan oso ondo lan egin arren, txakolinaren kalitatearen gakoa mahastian dago. Beraz, mahatxik onena lortzeko, mahastiak zaintzea oinarrizkoa da. Mahastia eman digu posibilitate guztiak egin ditugun proiektu guztiak aurrera ateratzeko. Nik uste dute jarri dugula balioan, bai alde batetik, bai herrialdeak, bai mahasti ezberdinak, barietateak. Nik uste dut dela nortasuna ematen diona mahastiari, txakolinari mahastia direla. Eta nirentzako lan egin ditudan guztienetatik suposatzen dut, edo pentsatzen dut politena izan dela mahasti berri bat jartzea eta zaintzea dela. Itsasmendiren lursailak Bizkai osoan daude. Alde txarra izan litekeena, alde on bihurtu dute. Zirkunstantziagaitik daukagu mahastia 15 herrialde ezberdinetan, mahasti oso ezberdinak direnak eta ikaskizun handiak eman digutena. Ikasi dugu Bizkaia zeharo ezberdina da, bai lurra aldetik, bai klima aldetik, bai mahastia nola konportatzen da leku ezberdinetan, eta hori ematen du nortasuna txakoniari. Inausketa amaitzen ari da, baina mahatxik onena lortu arte, mahastian lan asko falta da oraindik. Behin prestaketa eta ekoizpena ikusita,
sariaren 3. gakoa falta zaigu, enoturismoa. Ednak Urdaibai Txabolako atea zabaldu digu. Upategia eta mahastiak bisitatu nahi dituztenen topagunea da. Leku paregabe horretan, bisitak antolatzeaz gain, esperientziak ere eskaintzen dituzte. Jendea ingurune naturalera hurbiltzen saiatzen gara. Txakolina non jaiotzen den, ardoa non sortzen den, eta mundu horren inguruan zer dagoen jakin dezaten. Inguratzen zaion guztia, alegia landareak, natura, atzean dagoen historia. Dastak ez ezik, esperientziak ere eskaini nahi ditugu. Ona etorri, disfrutatu eta inguruan daukagun guztia ezagutu. Ardo motak dastatzeaz batera. Historia ezagutu behar da, baita pertsonak ere, oso garrantzitsuak baitira. Eta esperientziak ez ezik, prestakuntza ere bai. Enpresak, coaching teknikak, edota txakolinaren inguruko jarduerak. Izagirre baserriko dolare zaharrak mende luzeetako historia du. 100 urteko artearen azpian Santamotzen ermita dago. Itsasmendik lastategia eta dastaketa maila jarri ditu bertan. Bisitariekin etortzen gara ona. Eta egunaren arabera dastaren bat egiten dugu hemen, edo baselizaren ondoan, han ere dastak egiteko maila baduguta. Hemen txakolina betidanik egin dela azaltzea gogoko dugu. Lur saien katastroa egin genuenean, masti izenak bazirela ohartu ginen. Goiko maztei, beko maztei, eta bar. Gainera, gure baserrian 200 urtetik gorako dolarea daukagu. Horri guztiari esker, gure jatorrira itzul gaitezke eta 200 urte igaro ondoren txakolina nola egiten den ikasi. Txakolindegiko estrukturaren barruan artizar aretoa topatu dugu. Hor argi naturala da nagusi. Enpresa aurkezpenak eta bilerak egiteko erabiltzen da. Artizar aretoan gaude. Hainbat erabilera ditu. Esperientziez gozatu, prestakuntza saioak egin, ekitaldiak antolatu, edota enpresa bilerak egiteko erabiltzen dugu. Areto honek askotariko aukerak ematen dizkigu. Ednak barietateen lorategira lagundu digu. Bertan hainbat mahats mota landatu dituzte itsasmendiko bezero eta lagunek bakoitzaren zaporeak eta evoluzioak ezagutu ditzaten. Hor ere, zuhaitz autoktonoz osatutako basoa topatu dugu, kontzertuak eta azokak antolatzeko erabilia. Barietateen lorategi hau gaztetxoekin jarduerak antolatzeko erabili nahi dugu. Mundu hau haiengandik urrun dago eta guk hurbildu egin nahi diegu. Txakolina nondik datorren eta nola egiten den jakin dezaten. Edota mahats motak dastatu eta landareak bereiz ditzaten. Haurrentzat zein helduentzat da. Mahats ondoak eta mahats motak zertan bereizten diren ikasi. Masti zaintzako esperientziak bizitzeko aukera eman nahi diegu. Ekoizpena, prestaketa eta enoturismoa, horra itsasmendiren ezaugarri nagusiak. Halere, botila bakoitzaren atzean, talde gazte eta ondo prestatuak landutako zaporeak eta usainak daude. Ez alferrik, mende laurdena igaro baitute proiektu pozgarri horretan, buru belarri lanean.